mesatara ezin inoaten nengo? Bai, zarreten bai, bentiatxo, berde hartak. Ja. Orduan... Goxiak goxetik, behamos amezia, goxiko zeitan. Bai, zeitan, bueno, bai, hemen montezan, joder, meseta gumari marez, Horreiti, ba? Inoz finalan horreiti mesatara behamos inoa. Bai, orduan, azul. Bai, berandu torte baitzan atzo, berandu biliztar bakami, joatu nama, Santo Domingo da. Bueno. Bai, abadiaz lagun onti zinen. Zela, baina abadi zoan, kasori zoan, kasori. Don Luis Zabala, Don Luis Zabala. Bertokoa. Bai, oineko. Oineko. Joder, kasori. Bai, alkarreaz. Zagreten ditiginan, bai, bueno, zagreten etorrekin zoan. Neria zazentako, entzun dozu txori, ez da zuen entzun, etorretan pospolinik edo. Zer izan da, ez du entzun dezanien, antzin entzun dut eta joder. Guk esaten, tú eres cura en los ratos libres que te deja la caja. Joder, ilusión, baina gero ona, joder, onako isi, Gogor hartzen zindu zen duen? Gogor hartzen joan. Baina, zaten bat, berandu, inotu dugu, etxea aranok, San Juana jaizek eta intutza benien atxera. Berak aintzen hori. Musik eta fuera, joder, orduan, aberi eta barrazo horiek eta aintzen joan dana. Guk esken duen balio ez da, aberi eta, venga, fuera. Bueno. Domeka guixetan, finala egoanean uste dut Mesia bizkorra moten egala, ez da? Hogei minutu bez. Orduan, bera kasa jote zan ingutxio.